Dantza hitzik gabeko komunikazioa izan badaiteke, pentsatu beharko genuke gizakiek hitz egiten jakin aurretik, dantza erabiltzezakeela komunikazio edo espresio bide bezala, ezta? Gaur dantzai buruz haituko gara, gure dantzan doinoi buruz. Hasiko naiz ezpata dantza batekin, aurreskun ondoren, gure amazanak gutxiki ginela mahalen jartzen zigun eta kantatzen ziguna joko dut aurreskoaren ondoren, ez? Alpargatak urratu eta zapatarik ez, ernion gelditu nintzen, oineko minez. Eta gero, martxa bat edo kale jira batekin bukatzen dut.
gaur Uhartera etorren naiz. Uharte Arakiluko Zamartze monastegian nago. Eta berta etorri naiz, hemen bizi delako gaurko gure aditua. Bera Iturendarra da, Iturenen jaio zen 1951 urtean. 1977an, Luzaideko jantzak izenburupean liburu bat argitaratu zen. Hemen dagoen liburu hau. Eta 2011 urtean, eskuartean dudan beste hau, izenburu berdinpean, Luzaideko jantzak baita ere, baino aurrekoa baino osatuagoa, oinarria jada zuen, eta bertan zalantzai gabe Luzaideko jantzak eta jauziak lantzen ditu sakonki, baino hortik aparte beste euskal dantza tradizionalak ere, eta kanpoko kulturatik etorri dien beste batzuk ere, fandangoa eta adina, eta kontradantzak. Liburu honen azken atala, dantzen aireak izenburupean, ez dakit ikusiko da, baina bertan partitura mordo bat daude, dantzan doinun partiturak ez da. Beraz, ez da nola nahiko lana gure adituak, gaurko adituak egindakoa. 2018an Euskal Herriko Txistuleri Elkarteak urrezko domina eman zion, eta 2019 urtean Euskal Dantzarien Biltzarrak aitortza berezia eman zion. Miguel Angel Sagaseta Aristegi, bera da lan hauen egilea, eta lan askoren arduraduna. Egunon, zer modu zaude, Miguel Angel? Zuk harikiri egiteko ni prest. Ondo. Jakin nahi nuke, Euskal Dantzenganako zaletasun hori nondi datorkizun? Bergisa sortu da. Txiki-txikitatik izan dut. Ez dantza biltzeko eta horreko pentsamenturik sekulan. Dantza gustatu, gure herriko festak San Martinak izaten ziren. Eta San Martinetan, kordion batekin, arkupi hartan, altzen tokuen, jendia lantza. Beti ingururtan biltzen izan. Batzutan kordion estari entzuten eta ikusten eta zaluzia, batez ere txiki-txikitatik hori bakit, hango zortzikoa. Hori zen gehien bat niri atentzio karziana. Jartzen ziren dela filan eta dantza ura ongi egiten zen. Zen beste dantza bezalakoa. Bazun zerbait diferentia. Nik ura beti maitatu nuen. Eta txikitan akortzen ez etxean gero aurrak 10 senide baginen eta batek txistukotzen zuen da, orduan tarteka udaldian eta hitz ginen lantzen, eta beti ura ikasi nahian eta arekin bueltan eta nahiakin, eta aitako zerdik nahi ez buelta ez dukolo baten airean. Ertik irupa usuman. Eta gola ikasten. Osake, irakasle lanak egiten zion aitek. Bera dantzari ezan? Bera dantzari zen, eta bera hitzen zen, aitua zen, gaztetan. Amak ere maite zuen dantza txikitan, orduko soka dantzak eta nola ateratzen zituen. Beti soka dantza egitean, danbori nausiak, lemizeko puntakoak, arekek hartzen zuen, danbori txekandria, berak aukeratzen zuen. Baina beti, jende bitakoak, baisterrak eta hola, ez. Eta gure amata baisterrak izatetzuen, behi espero. Baina, uste zuela, berak ez dakit, 18 urte izango zituen, eta norbaitek ez dakit hori izango zen, oitzen, egiten zuena, baina, egun ematen, deitu zuten, bera, danbori txekandria izateko. Lemiziko lagun egiteko. Eta, esan edo,
berak dantzatzen zuela, maite zuela, bizi zuela, eta ilusioa, saikoleko ilusio intzela, momenture, egori kontartzenik, akoraziz bai. Zure gaztaron, pixka bat ikusi dugu, dantzako zaletasun hori edo, gustatzen zitzaizula behintzat, eta doinoak ere erakarri, eta ikusteko ere gustoko. Gero, seminario juntzinen, zemat urtekin juntzinen? Nik ja, banituen 13 urteak esartu nintzen. 13 urte. Eta seminarion zure dantzako zaletasun hori han bultzatu zen, edo zapuztu zen, edo ze gertatu zen? Ez, han dantza aldetiken berez seminarioan, ez erreitzen gure denboran. Seminarioan musika bizi zen, hori egin du. Dantza izana zen, seminarioan. Bai, dantza nire aurretiken. Nire 54ean sartu nintzen, baina aurretiken nire naia sartu zen 58ean, eta joan zerenako, bera txistu jotzen zuen ordurako, butiko kiskorra, eta segidan bera itu zen, hango dantza jotzen, eta bazen talde bat, dantzari talde bat? Dantzari talde bat. Seminaristak? Bai, eta izana zen dantza taldea, eta normal ikusia, eta... Bazeon giro bat. Bai, baina nire horrek ez ziten, hori banakin historia, baina ez nun, ez influenzirik ez zuen. Ez izun zerbait jola positibo bezala, o bultzada bezala? Bai, baina ez nioen bultzatu ezertara. Ez genuen, pues ez genuen. Giro hona zen, seminarioan, baina ez zen besterik. Hor tokatu zen beste gauza bat. Herrian, nire guanta segidak hasigen, eta horri zen aliatu zen, urren guztian, Miss Internetdorena, Lekunberriko semia, seminarioan dantzeiek egin izana garai hartan, eta hori etorri zen iturenera, eta formatu zen mutil gazte orduko anaiak eta hori saldu ziren, lantza taldeko eskor bat, 18 bat numero diferente egiten zioten. Bai, bizkairantzak betikoak, banako, binako, launako, otorik denak, eta erozpata dantza, eta arku dantza, eta zagi dantza, eta olako jokuak, eta horiekin batean sortu zituen Iturengo zortzikoa eta sokadantza, eta hori zen, ikusgarri, frango poliki. Dantzuek egiteko, nire aitari ditu zion, zortzikoa eta egiteko, bai, han izan duzen ja, orduko xartua, baina ez hau hola, dugu koletxe genioen, erakusten eta, bai, informatu zen, hori izan zen, dantza ikusi nuena, nolako bat herritara deitzen zuten, eta ze ilusioa sortzen zuten, eta hori bai, enbide pixkat bat zian. Zu etzinen dantzaria? Nire zen ala. Baina, Lekunberrin dantzatzeko hitzemanak, pilarik egunerako. Iturengo taldetxo hori? Iturengo taldure. Izentekin, bere herrian, bat Amerika joan zitzaion, beste bat soldado euskaitea joan zen, eta 8 taldea ezin osatu. Soluzioa, seminarion geundenak, eta nire atzetik heldu ziren, lehengusua Patxi Inigo, eta lehen alaia, Andres Inigo, hiruek mutil eginak, nik 22 urte, 23, baek ere 20, 19, hortxe, eta uda hartan, jotak egin elizetxean, han egin nuen, bilatzen. Eta dantzak ikasi dituen, azkeneko unetan etorri zen txistularia, etorri ziren beste dantzariek ere, haikin batean, hasieran kuadro etxeko apezabera eta hiru, lauen artean frango poliki etxekin nuen, eta gero ja ensaio denekin, eta tokatu zenean, eguna etorri zenean, pilarik egunean, serio temonio, antxera ertzenean, jantzita, denak elegante garri eta Lekunberriko frontoian handantzatu ginen. Lehenbiziko eta azkerekoa, baina. Hori, dantzaria, egun bateko dantzari bintza, eta ondo prestauta. Handik bueltan seminariora, formal, bestaldera utzitan. Ez dena, momentu hartan gau esatu zitzaidan, txistu ikasi behar egone.
eta anaiari egun bat egon izen. Zu, zide bola egiteko nola, ez dakit zein nota eta batzu balituen bestiak behalexe, aten ituen, baina... Nota naturalak igual errez, baina... Ez dakin nola egiten, eta donu erdiak eta nola egin, eta bueno, ikasi nuen nola imerzen. Eta metodua orduko Lazararen hartuko dinuen, eta handiken, egunero, batez ere, dantzoiek, jotake, egunero, lata darrik emanien seminarioan, rekreo zitan, haiek kanpora baloiekin, eta nire gelera txistu jotzera. Baina, ongi etorri zitzaidan hori gerorako. Dantza maite, txistu bizkarkakin, musika bizkarkakin, eta hori bagaje oso ona zen, eta horrek launduko ziren gero. Bueno, 1976an, apaiz egin zen Miguel Angel, eta ezagit jainkoaren bideak edo kasualitateak edo zer dien, baina bere lehenengo parrokia Luzaide. Luzaide izango da, eta Euskal Herrian dantzarako sentimendu gehienetako dauken herri bat, ez dakit horrek zer ikusia izango zuen, nola izan zen hori. Sartu ginen, Luzaiden, ez esan duzuna afizioa, nik ez dakit zer gertatzen zen, urtero Pasko inguruan, baina askoz lehenatik esten ziren, batzuen saiatzen, besteak ikusten, besteak musikok bilatzen, besteak trajiak, nik entzuten nuen giru hori, dantzan girua eta denak. Nik lehenbizik urtetan hori ikusi bakarri nuen. Baina ohartu nintzen, zer indarra jartzen zuten, eta zer ilusioa jartzen zuten. Hau zerbait, dantzok, dantzak ikusi, eta politak ziren, eta guztu eroten nintzen, baina beste egin gabe. Baina ikusi nuen, eta afizio hori, girota gehiago hartu nintzen, bazela ikerrari sartuta zegoela. Ez gizaki eta makarrik. Gizakiak, emakumeak, denak bizizuten, ez zuten beste komersaziorik gen. Bueno, ez izan dut, bazuten beste komersazio bat. Urrian, usuak. Baina beste nirekoan urtean, gero negualdian eta beren dantzak importanteak ziren. Etzen makarriken han Paskotan dantzatzea, gero asko nire herri batetik da bestetatiken nahizten ikusi eta deitzen zituten beren festatan edo exhibizio bat egiteko, talde bezala, baina askotan bazuten ezin joan. Musikaririk ez. Frantziarik etorri behar, baina gara jartan, bat lanian eta bestia batzutan biltzen ziren. Ordainduen beharko zen baita, musika? Bai, hori herrik edo ordaintzeko edo nahiko garesti atetzen zaien, eta total berak ez zuten zer hartzen. Bueno, ilusiori ikusi nuen. Ilusioa lehizela, esango izut, nik Luzaiden, esan duzu, herririken, bai, dantzan, afiziori bat zegoen, baina nik Luzaiden ezen batekoa aurkitu dut Xuberoa. Xuberoan ez herri batean. Xuberoa, herri uzikan. Eta ze ilusiokin zure gana etortzen ziren kontatuz haien historiak. Horri ikusten zuz nola maite zuten. Ni gehienek ibili naiz Luzaiden, eta gero ikusiko zu ondoko herritan musikari. Baina sekulan ez dut aurpegi txar bat ikusi, dienak hasi zizkit kontatzen zekiten guztia eta etzakitena. Eta, bueno, esango tio gauza gehiago. Esan dezu, juntzinen hautza eta pixka barneratzen hasi zinenen, konturatu zinen, musikariek falta zituztela. Hori zen egunerako komedia. Eta hortik hasi lotu nintzen. Musika pixkat jakin, dantzak maite, txistu ere pixkat bai, eta bi mutiko. Berak esaten duen txistu ere pixka bat bai, apala dalako oino, txistulari hona da Miguel Angel. Ez behiz lehiz izan txistulari hona, nire ikasleak nire gainerik hartzen ziren segidan. Nik azinen habilidaderiken, jamotel zer hasia izango nintzen, ordurako. Betire, baina, bueno, baliatzen izan. Eta bi mutiko jeri, Juan Miguel Cantero eta Beñardo Lapeire,
hori biek bile mizikoak, gero etorri zen beste batzuk, baina hasi nintzen erakusten eta beralaxe afizio bazuten, eta musika pixkat erakutsi, eta txistuk ere laudotasi, eta zerbait eta beralaxe, gogoratu zen, errezagoko jute, hemen bertako doinuak. Eta orduan, partiturak bildu behar ditula, baterik galdetu eta besteatik galdetu, eta partiturik ez? Partiturik ez. Eta buruz iritzen dugu, memoriza izin dena. Eta, bueno, eta bakarmatek izaten ziren, fostintzenak arek izaten ziren, eta guk arekin ikase ginen, eta arekin gotzen ginen, eta, bueno, urrengo gunean, eskolan, bi mutikoekin, eta zerak nioetu zu, mengo, bai. Perfecto, hori arrezen zen. Eta gero, ondotik bolan jantza, egin dugu beti, erke bat ez zuen, eta, bueno, musikoak, bat eta bestia, eta denak, eta luzia diamen, dena zekizkien. Beti denak errepikakin, iten diren bezala. Magnetofonekin hartu, eta gero gauaz ura pasatu, transkribitu pixka bat, eta, bueno, bai kareztia. Konki eta dira, horrela ote da. Jo nuen, bertakoa, Periko Etxeberri bat, garaia zen musikaria zela, eta trainetea gotzen da, Iruinen eta ere bila zen, eta joan nizen, eta zu, hau, eta nik nire hartutako, transkribitutako paperetkin, kantatu nion, nik hola ito, taka emanion, erketa, ongi, ez, ez da, utxegiteik edo, ez, ongi do, zuzen, hola da, bale. Eta beste hau, pasealen hau beste lantza bat. Lantza bat. Bai, eskipolitxea eta derra, luzia zen derra. Xibandiarrak, bai. Non, nik aztu duket baino, maten zen. Hori, aldatzeko Jose Miguelek jakingo du. Bere aita hitzetze jotzen eta horrek belarri hona zuen da, horrek jakingo du zure eski. Uste, ez dakit ez zetun bertan utzi, motu hartuta lotzeko aldatzera. Ustez, eta bera alor batean aitzurrean erkitu nuen. Eta arekin hartu nuen. Nire lemiziko investigazioa hori izan zen. Eta ze juntzinen, magnetofoiakin juntzinen? Bai, presto. Garai hartan guainiken, sotanak ibiltzen nintzen. Sotan azpian, sartu numa azpare. Behinakin orduko hori aurrez aurre jarri ezkero apuertako zela, eta berakin, alako dantza omenak izuka, bai, banakin, bai. Baina, egin gozu hori ere zerbait, pusko atzeko ederen. Alako batean hasi zen gendari. Eman, eta bukatzen ez, 6 minuto pasa, dena transkribitu, pazintziekin, hasi zen batekin eta bestekin, eta denak pusko batzuk horretik ziren, beste lantzatxik motz batzuk ere bai, eta dena bai, baina xibandiarrak emateko, ja memoriz etzen gai inor, ez, hori ja ahaztu zen, laino 30 dola bukatua zelura eta orduko behin gabe geroztik. Musikarik zakiterako. Behin ardola peire bat, egunero arekin zenbat dantzaman ote zizkidan, Luzaiden, ondarrola bizitzen hori, Luzaiden bestalderia, frantziko aldia da, baina, guretzat herri bera da. Ikusi dugu pixkat zure ikerketako oinarrien nola izan zen, magnetofoi horrekin, eta handik aurrera, ze ibili zinen, etxe, herri inguruko herrietan, zuberoan? Lehenik Luzaiden bertan, esan ziatenan edo zinbaserritan, edo nortzien, nabarlazen eta baziren, lantza motx batzuk bildu nituen ere. Olako lantza motx eta horiek bai, baina nik bilatzen nituena jauziak zen. Eta dantza jauziak
motxe batzu bat dire, eta horiek errezak ziren, horiek akordi zen. Dantza jauzi luzia horiek, musikoen antzera, ja, belarritik joanak asko, baina denak luzaidera musika jotzera etortzen zirenatik, zenbait fustinekin eta ibili asko, fustin bezala lizatik kanpo utzia eta olako sufrituak, baina nirekin oso ongi portatu ziren, zekite guzia eman ziaten, eta gizonko osua ze gizon honak ziren. Eta fustin zenare bai, fustin zena ez dut, elizatik kanpo, bere herriko apezak, etzion soluzirik eman nahi, oso edizkidek ziren, baina etzion soluzio eman nahi, dantza lotuak iten lako. Klaro, beste lantzen ondotiken jauziekin hasi, baina gero balsakin eta segitzen, eta orduan arriskonditak gertzen zela gazteria. Tekatariak. Ziren, paketari publiko ziren kasiken. Eta, agindua bat zuen, obiskoak zuzenian agindua, ezin zuen, eta berak artibizi zen, zein bertzu izakoak. Eta segi, eta nola soluzionatu? Fronteran itzen diren bezala, bestalterre pasatuta, akaso, alderdintako jangoikoa, igual, hori izango zen ba. Osa, mesata joten zen, luzaidera? Eta pasko zegitera, bezara egunero ez, han bertakoan zen, pasko zegitera, urtean behin konfesatuta konferatzea, eta pasko zegitera, urte askotan etorri zen, luzaidera. Faustin, oi? Faustin, bai. Hor, izaten zuen, egun ertan, etxaldian ez zuen, dantza eman beharra. Bai, Basko gunean edo Basko 8. Bueno, 1977an argia ikusi zuen liburu horrek, eta 2011an beste honek. Eta zein da desberdintasuna, o zein zan beharra hau idazteko? Gogoen dut, ez dakizei urte izango zen, 18 joan izen urdinera, 18an, uste dut izango zela, Xabin Egiguren, hori da Bizkaitarra afizionatua, dantzarien morratua, eta erakusten egitea, eta asko induena, eta urtero etortzen zena, nik hori ezautu nuen, eta luzaidera, eta grabatzen zuen urtero hango manaldiak, eta xueroan, eta ez dakiz ematetan. Bueno, eta hori luzaidetik bueltan, nire adarra jotzela. Zu, noiz, ateagarro zu, libro horren bigarren atala, bigarren edizioa edo. Nola, ez dago, hori aspaldi bukatu zen. Nik ez dakit. Gizona horren fotokopiak dabiltza, musikari guztiak eta alde guztitara datu zen, arrakasta ona izan zuen, toki guztietan urte hartan kasik galdutzat ematen ziren luzaideko jantzak, luzaiden, izpuran, 3 herritan oainiken tartek ematen zuten, baina ja beste leku guztietan lehen normalak zirenak, galduta utziak, galduak ez, zarratera bazakiten. Baina ez zuten dantzatzen, ez zuten egiten. Eta orduan luzaideko hau atea zenian. Musikakor, musika izan ezkero, konzera hasi ziren, eta hasi ziren berritzen, herri askotan. Beti banuen goguare, nikan lan erdi eginta, batik pixkat egonda, besteakin egon gabe, honen direkzioa ebino, joan ez, eta hola utzilituenak denak, haiken elkartzeko goguare baita. Eta berak esan zenean, segidaten libre izan nuen egunean edo hastean, ez dakit noiz, hartu nuen gotxea eta lehen motuan orain gotxean. Eta, joan izan. Hasi izan, nik ezautu nituen azkeneko dantza maisuak edo musikariak edo ezautzen nituenak haien gana eta haiek batetik bestera joan nintzaba. Ez, nik jaztut espaldin utzi nituen, aldameneko herrikoak, horiek hor bat ziren bi haitzen ziren. Bale, ara, hola joaten zera. Eta Baxena Barrat nasi nintzen, baina segidatik beti banuen Xuirorako hori memoria hori ona utzia eta ez nula hura investigatutan analtxor batu zegoela. Eta orduan
ez dakit, aste askotan, goizean ez eman urdinen, kotxe hartu, ere joan, bazkaltzeako dola jatu, gutxi gora bera, askotan bokailot bideak jan, eta arekin, edo nipanakin, nituen hango referentziak, ordurako 4-5 referentzia nituen. Eta etxaunen gana, bere semia zen orain, eta engana bai, eta baina segidan ez dut zituen bera zari izana, eta haitxaren lagunak eta zein ziren, eta nor ziren, eta hau izi da, eta urare bai, eta elkarren berri, eta hor asko lagundu zidena, Jean-Michel Pedaxegar. Bai, horri berak jongi herriko berri zein zen, bere aita eta lazar, eta hori denak egindako dantzak eta bilduak eta zeinek zeuzka partiturak eta zeinek ez, eta asko zakin anoteko horrek. Diska, moztea barkatu baina, diska berri bat egin du, haintxe bertan, haintxe, bai? Ez dute jakinak, galdu nun ja referentzia kasik-kasik. Baina urtiotan ez baitut, galdu gire berzen. Baina urtioetan hasi nizen biltzen, joan nizen, eta horrekin, eta bati bestera alderakin, eta aster ikeren oize joan, atxaldien egin, anun bat egin, eta ondoko unean atxalde artean. Nahi dut atxaldean, nengo mezarako, herriz herri, gozamen batzen utxa zen. Gauzot esan behizut. Luzegiko dantzak, ez dire talde baten dantzak. Ez da dantza talde bat. Ez, herri dantzak dira. Bakoitza bere txin ikasten zuen. Gizonezkok dantza egiten zuten, eta emakumezkoen papera zein zan? Begiratu ikusi eta zein zen hoekin antzatzen zuena ere ikusi eta igual aukeratu ere bai. Bai, Eta hori mundu guztian ere izan da. Osak, eskaparate bat bezala ere, bai? Bai, eta berzeien zuen onki eta poliki eta nortzen plantako bizona. Eta aukerak egin berdira bata, garaia zegiteko. Zueroan, pentsatzen dut, hori bera egiten zutela, eta beti, kasualidea zer mozen baino, dantzareriko berenak, etxeriko berenetan degoten ziren, Bai, haik norbaitek behar zen. Bazkaltzea eta konbidatu ere ditzuten, eta relazioa sortzen zen, eta dantzak badu ere elkarren arteko, elkarri guztian ebiratzea, eta zu dantzara izarenean, akaso barrutiken ez dakit otetzeneiko zaren, baina izango da ere amor propio pixka bat eta ongi nahia eta denen aurrean. Baina akaso norbait badaukazuela behirare gogoen izanik, hobeki. Hori izaten da beti. Bueno, pues hori da lan bat neskatukoena, normala den bezala. Baina neskatukoak batez ere amak, edo neskatxeaztiak ere, orduan ikasten, eta itzenen bainiken eta josten eta gauzan di, ikaragarriko lana baute horren trajea prestatzen. Garbitzeko dutenean, banan zinta guztiak eta pitxi guztiak kendu behar eta garbitu eta realizatu eta gero berri zen josi eta onki sujetatu. Ni joan nintzenean, oraindik horko xenak, kadenak, gatiak, eta horko pitxi guztiak denak bat banan denak josita eman ziten. Egiazko urrezkoak ziren. Urrezkoak edo brillantia balin zuten, egiazko brillantekin, da zuten oberena. Jende asko joaten zen, eta Ameriketan 3 urte, 5 urte egin, eta bueltan ekartzen jornala baino importantikoa zen, nunbait ikusi bat zuten brotxe bat elegantia, izateko, haren etxekoak brotxe hura. Denak defentiak dira. Zu fikatzen bazera, ez da, bi ator berdinik ez da. Denak dute, egiteko manera, josteko manera, egiten duten dibujoak, bateko itibera, bestiak zeharka, bestiak, eta pitxeak nu jarri bat hemen goian, behian, hemen, petxeran. Eta hori bezala zintak ere, nola doblatu, nola egin, ze kolore jarri, eta lana bazuten. Lan hori dena emakumekin dute. Esango nuke, Miguel Angel Sagaseta Aristegik dantza eta dantza doinuen buruz egindako lana
eo Juanito Dorronsoro ikotxeak bere bersotaz egindako lana, iruditzen zait gure esker ona gutxinez merezi duela, beraiei esker egindako lanagatik gure kulturan zati handi bat bestela galdu ingo dozalako. Horregatik, bueno, nire aldetik behintzat, mila esker, Miguel Angel, eta ondo segi, eta urren arte. Eta gaurkoa bukatzeako, joko beten doinue, baita dantzakin lotuta, noski. Eozein herritako festetan, eozein musika talde jotzen ditun hemengo dantza izango die. Xuri beltza, zazpi jauziak, moztuta. Luzaideko bolantan 6 dira, lehenengoa eta 6. joko ditut. Eta azkenik lantzeko 8. hasierako zatie. Zati hori, Fran Idaretari entzuna diot eta asko gustatu zitzaian. Hemendik berari besarkada bat.
Bueno, haus ezan gaurko prestauta neuken guztie. Bakizu lagun, ondo badatorkizu, urrun arte, eta ondo izan bitarte.